Kaixo, Jon Altuna naiz, Mondragon Unibertsitateko errektore orde akademikoa. Eta bideo labur honen bitartez, gure ate irekien saioetara etortzeko gonbidapena luzatu nahi dizuet. Zergatik, jakin badakigulako zuen egoeran ikasketa bat edo beste aukeratu ez dela lan erraza. Eta are gutxiago gaur egun dagoen eskaintza zabala kontutan hartuta. Horregatik, oso garrantzitsua iruditzen zaigu gure unibertsitatea bertatik bertara ezagutzea, erabaki bat hartu baino lehen. Ikerkuntza eta lan munduarekin erabateko lotura duen unibertsitate bat ezagutu nahi baldin baduzu, zatoz Mondragon Unibertsitateko ate irekietara. Ahalik eta gustoren eta erosoen egun zaitezen prestatzen ditugu ate irekiak. Eta orduterdian, gure unibertsitateaz jakin behar duzun guztia azalduko dizugu. Gero zuk zeuk erabaki dezazun. Mondragon Unibertsitateari buruzko informazio guztia emango dizugu. Desberdintzen gaituzten ezaugarriak azalduz. Nola sustatzen dugun ikasleen ekintzailetasuna, nolakoa den gure hezkuntza eredu propioa, zer balio ematen diogun talde lanari, proiektuetan oinarritutako ikasketa metodologiari edo eleaniztasunari. Nola antolatzen ditugun gradu bukaerako proiektuak enpresa eta erakundeetan, nolakoa den ikasle-irakaslearen artean sortzen den hurbileko hartu emana, edo zer nolako harremana dugun ehundaka enpresa eta erakundeekin esate baterako. Gero, gradu bakoitzaren informazio zehatzagoa emateko asmoarekin, talde txikiagotan banatu eta nork bere intereseko ikasketen inguruko zalantza guztiei erantzuna ematen saiatzen gara. Graduaren antolaketa, ikaskaiak, iraupena, lan irteerak eta abar. Ondoren, instalazioak, laborategiak eta praktika eta teoria etengabe uztartzen ari den hezkuntza eredu baterako oso garrantzitsuak diren beste ekipamentu bereziak eta zerbitzuak bisitatzen ditugu. Eta azkenik, egiten dizkiguten galdera guztiei zuzenean erantzuten dizkiegu. Zuk galdetu lasai nahi duzuna, guk erantzungo dizugu eta. Ez galdu Mondragon Unibertsitatera etortzeko aukera. Erabaki bat hartu baino lehen, informazio guztia izatea eta aukera guztiak oso ondo ezagutzea ezinbestekoa da eta. Begiratu egutegia mondragon.edu/prest webgunean. Aukeratu gehien interesatzen zaizun saioa eta zatoz. Zure zain gaude.